Bueno, aurreko bideoan ikusi dugu hiru gauza, ez? Galdetegia nola prestatzen zen, nola bihurtu galdetegi hori azterketa, eta nola azterketa horren emaitza jakiteko, bini behar dituzu erantzunak berak gero jakiteko irakurtzen. Orain ikusiko dugu beste bi gauza bat, zelan bidaltzen den hau, eta zelan ikusten dugun guk erantzunak jaso eta gero puntuazioekin eta estadistikekin eta bar. Hori baino lehen igual komentatu ere, galderak hemen ditugula, baina galdera bakoitzean ere esartu alduzula irudi bat, izango zen klikatuta hemen duzun ikurrarekin, edo YouTubeko bideo bat ere bai, hor duzun ikurrarekin. Gauza jagoen aldira, baina, bueno, bi gauzatxo horiek igual jakitea oinarri moduan ere ondo dago. Batzutan irudiak laguntzen du, edo bideo batek ere laguntzen du. Bueno, aditu ze gauza gehiago, inprimakiaren azalpen eman nahi baduzu hemen, eta horako gauza batzu. Bale, utxiko dugu. Bale, orain da, hau, nola bidali. Bale, hemen goian, lehen ikusi dugun moduan, badago bidali. Bidali ematen badut, ematen dit aukera, korreos bidaltzeko. Orduan hemen idatzi beharko nuke ze helbide elektronikoetara nahi dudan bidali, eta helduko zitzaien. Bai? Beste aukera bada linka hemen eman da bere esteka jakitea, hau da bere esteka. Luzegia bada ere nahi badut, laburtu aldut. Horrekin. Orduan berez, kopiatzen dut hori, eta edo korreos bidaltzen dut, edo Classroom erabiltzen baduzu, Classroomen ipintzen duzue, edo, bueno, nahi duzen tokian ipintzeko moduan, bale? Eta, bueno, errez hori da, gehiagorik ez nuke mendik aipatuko. Eta, bueno, beste aukera bat ere bada Classroometik bidaltzeko artxibo moduan bidali, baina, bueno, orain igual nahaztu ingo zaituztet horrekin. Eurak ja, imaginatu bidali dozu, egin dute, orduan guk hemen dituguz galderak, eta hemen dituguz erantzunak, bai? Nik erantzunak klikatzen badut, orain ez daukate hemen erantzun bat ere, sinork ez duelako erantzuna, ontzin nagoelako prestatzen. Baina ipiniko dizuet beste bat, egin nuena aurten gai batekin, eta hemen duzue. Galderak, nik prestatu nituen lehen ikusi dugun bezala, galdera batzuk ziren aukeratzeko bat, besteak aukeratzeko batzuk, bai, 20 galdera, ez dakizen baditudan berdin da. Egin dituzen, eduzen galdera guztiak. Eta eurei bidalita, erantzuna jasotzerakoan automatikoki momentuan elzen zaizkizu. Egiten duten momentuan zu klasean joan alzara ikusten nola doazen sartzen erantzun guztiak. Hemen dituzu erantzunak. Bale, nik 21. Klikatzen badut erantzunetan, aukera asko ematen dizu. Lehenengo laburpen bat ematen du. 21 erantzun egon dira, ematen dizu estadistika batzuk, zenbat ondo, zenbat bakoitza zelan egin duen, gero ikasle bakoitzaren korreoekin bere puntuazioa, eta gero galderaz galdera, gutxi gora bera, nolako erantzunak egon diren ere zukidea bat ekiteko zer menperatzen duten orokorrean, zer ez, eta gar. Hau oso kompletua da, eta oso ondo dago. Bale, laburpena, galderaz galdera ere badago, eta gero banakakoa. Banakakoa da, besterik gabere ikasle bakoitza. Kasu honetan ikasle honek, atara ditu 20tik 19 ondo, eta gero duzuz bere azterketa guztiak, guztiko zein den bere faioa, eta bar. Laburpenera bueltatzen ez berriro, nik hau ikasleia bidali diet, ez? Baina gerta daiteke lehen esan dugu. Zuk orain begiratzen dozu, hau heltzen zaizu, eta nahi diezu eurei korreos bidali puntuazioa eta euren faio guztiak, eta danek guztiak. Orduan zer egin behar duzu? Eman argitaratu puntuazioak. Nik hau eginda daukat, hemen agertzen da, noiz egin nuen, ezta? Azaroaren 10ean, baina berriro argitaratu nahi badut, izan daiteke, ikasle batzu falta izan direlako orduan, edo sozioegatik berriro egitea, ematen dut hor, eta berak ematen dit aukera, nortzui bidali nahi duzu guzti hori, eta hemen duzu aukera, esateko ez, honi bai, ez? Osa, markatuta daudenei bidaliko die. Eta hemen ipintzen du, bidali mezu elektronikoak eta argitaratu. Horrein ez dut egingo, ze bestela, nahaztuko ditut. Bale? Bueno, baina horrela. Bale. Zer gehiago? Bueno, uste dut gehiagorik ez? Hau da dana. Orduan, pausuz pausu gogoratu. Lehenengo, galdetegia prestatu. Galderak batez ere bi motakoak.
edo aukeratzeko bat, aukera anitzakoa, edo aukera hori anitz desberdina dituzunak, ez da aukeratzeko lehen zen dugu, bi horiek. Edo bakarrik bat da ondo dagoena, edo batzuk aukeratu aldituzu. Bai, ni jolastu nuke bi horiekin. Gero, hurrengo gauza zen bihurtu azterketa, horretarako zen hortik gauza hau lotuz, eta batez ere azterketa azkena gorde emanez. Hirugarren gauza zen bidali, aukerak ere ematen dizula bidaltzeko. Ez, barkatu, bidali baino lehen, esan dugu, egin behar duzula klikatu galdera, eta puntuazioaren aukeratu zein den benetako egin dugu, eta zelan puntuatu. Hurrengoa basan ja bidaltzea, ontsa bertan ikusi duguna, eta gero ja hurrengoa erantzuna dituzunean, erantzuna jaso, eta erantzuna nahi baduzu, plazaratu, argitaratu puntuazioa eman da. Bueno, hau izan da bideotxoa, orduan animatu prestazeralako galdetegi batzuk, eta arantza edo zalantzaren bate baldin baduzue, badakizue, nondik gauden, ondo izan.